Eguardion, Jose Ramon. Berdin. Jose Ramon iturzaeta. Bai, eharra da. Jose Marien atxa. Bai, Bueno, gaurko eguna, nola ikusi dugu, zer? gaurko egun ikusi dugu kategorin. Oso ondo organizatu ba, da izan da zoragarria. Baina oso zoragarria izan da, oso polita, eta kompleto, oso ongina, eta lehen esan deana, ondo organizatu, eta gizala handiak egin. Zuek emozionatuko zinaten, ez? Bai. Gozian zehar. Bai, gure asko emozionatu da egon geha, zeratik gauza ikusitu, emozionatu gauza ikusitu. Danak hain onginak, hain doktorin danak, hemengo gauza, dana oso kompletu izan da. Eta bilar azken eguna? Bai, bilar, gaur bezala xez diskutatzen daun, eta bilar ustenik, bilar dana ongi izango da. Baina gaurko behizazan zoragarria. Zuk gaur egune zuek, bai Josepa eta bai zu Jose Ramone lasarten bizizate, baina handik zorabilak asko tiatzi zuela, Ni nire nahi azizuarra, baina nire herria zein da, gade dut, nik hau zago nuke. Nik hau zago nuke, ni hementxe, hogeite metri urtean hementxe bizitu naiz, eta nik hementxe oso jendeak jendea hona tokatu zai, eta ni oso guztua bizitzi izan du naiz. Fronto jontan, bai Luis, bai Jose Mari eta bai Josune, hiru seme alabak ez zenbatetan ikusiko zen dituen hemen fronto jan pelotan, Bai, hemen, askotan. Eta dara eta txarrana ni. Horretik pixkatak usten egin, zehatu arte, baina behin martxa pixka bat hartu zuenian, dara eta txarrana ni. Bueno, segi orduan, Jose Ramon gozatzen eguna eginda, bilarko eginda, eskerrik asko ba. Kaixo, Ana Karrere. Kaixo. Alkate izan datu berriz ja. Eta, bueno, zuen lehenbiziko ekitaldia hemen Zorabilean, Jose Maritu zaretaren omenez. Nola ikusi zu ekitaldia? Ikusi dut oso ondo antolatuta. Ikusi dut auzoak parte hartu dula antolakuntzan eta hori oso ona da. Olako gauzak ekitaldietan parte hartze hori. Eta oso hunkigarria baita ere, partiduak oso ona, eta giro oso politak ikusi da. Oso ona da, bai kirolarentzat berez, eta baita gogorarazteko ikuserta bezalako pertsonak ze garrantzia eduki duen antoingo kirolean, ezta? Eta hori errekonozitzea herriak eta batez ere bere auzoak eta bizitu lekuan bizi lagunak hori errekonozitzea iruditzen oso polita. Zu, nola personalki gaur, zure lehenbiziko ekitaldia, nola sentitu zea kargu berri horrekin? Bueno, egia esan, kargu horrekin ekitaldi honetan ondo zen. Ni kirol mundutik datorretan niretzat oso ikoa dira kirol ekitaldi hauek. Beraz, oso ondo eta oso gustora, gainera jendeare bai oso gustora sentitu ara ez. Eskerrik asko ba, Ana, eta zorionak. Kaixo, Asier Poze. Kaixo. B mailako finalista eta, bueno, galtzaile, 30 eta 28ekin. Partidua gorra. Hala izatea, batzutan galdu eta asteatzutan irabazi eta, saiatu geha irabazten. Ez da izan, baina, guztua bat, indako txapelketakin da. Eta guztua. Zeola, nola baloratuko zenuke, hormen lehenbiziko aldez jokatu da txapelketa? Txapelketa politia ustet izan duela. Hora konzitu altzen duen? Ni hasi berrian nintzen eta Jose Mari maila handien zeon, baina uste entrenamentu bat nula behakin eta... Ze hori txapelina dakezu? Beha ikuste genuen eta akistu maila zaten. Nabaritze genuen eta ispilu bat zaten. Zuentzako, ez? Hola, zuen garaiko, zuen belaunaldiko entzat, idolo bezala edo igual, ez? Kaixo, Juan Carlos, Otero. Kaixo. Pelotaria izan dakoa, afizionatutan, profesionaletan, eta batez ere, Jose Maritu zaetakin, bai afizionatutan, kraut horreotan da, eta gero profesionaletan. Earki ezautu zen, nola, Jose Mari?
bai, pixka bai, pentsa, mazazpi 18 urtekin nola federaziokokin hasi ginen jokatzen, setionako eratu ziaten luzen jokatzeko, eta beste pelotarekin batea, Jose Marikin topatu ginean, hor baldan eta galarretan eta entrenatzen, eta setion hasi ginean, alkarri, graun txapeketa jokatzen, torneo federazionez, Gipuzkoako txapeketak, eta hor egin genitun urte batzuk, eta beak 22 urtekin debutatu zuen, eta nik handi urte betetarrikoa, eta berrize, nahiz eta horreneko urteak alkarri ez egon jokatzen, pentsa, bio Gipuzkoarrak izan da, kotxea hartu eta Donostin elkartzen ginean, eta Bilboaino, eta Bilbon pasatzen genuen atxalde guztia, partidu festivalak dana tradatuz, partidu guzti tradatuz, eta gero, suertez, berrize alkarri lehen mailan partidu desente jokatzen ez, gure ibilbidea azkeneko 10 urte horietan oso bateratxo izan da. Kaixo, Josmari de Miguel, tu hemen omenaldian inguruko batzordeko kide zea, ez dakit, zemuzatea gauna edo? Hombre, gaurko eguna zesango nuke, oroimenez betetako eguna eta benetan pozgarria eta hunkigarria eta dena, ez dakit nola bukatu, baina izan da benetan zoragarria. Gaurko honek atzetik lana eskatuko zuen ez? Bai, lana usteko genuen, baina askoz gehiago eta egunak iritsi betatzen, geota lana gehiago eskatu dut, baina oso gustora gehatu behar lanakin, da jendean erantzunakin, da nik uste zorabilan oso giro politia sortu dela, eta pelotarien aldetik, eta jendeen harrerare oso nahi izan dela, eta oso gustora gu. Indako lana pena merezi izan dugu. Josmari, zu, Jose Mari Iturzaitaren lagun minari izan zinean, batez ere afizionatu mailan da horra, arraten da frontoian da urdu batzuk sartutakoak, ekarrekin da. Jose Mari zer, nola gogoratzen duzu? Jose Mari, zesan beti esan detena ez, kirolari bezala, benetako portento hutsa fizikoki izugarria zela, eta horretaz aparte persona bezala, ze persona humila, ze persona apala, eta laguna zela, eta ni horrekin gelditzen naiz. Eguerdion, Patxi. Berdin. Patxi Jauregi, Gipuzkoako Pelota Federazioko presidentea. Baina, Federazioko presidente baino gehiago, Jose Mariren laguna izanagatik etortzea, ez? Bai, gaurko egunez, bai. Eta bihar jainko nahi bani badu, ala izango da. Noski, oso lagun estimatua eta bihotzikoa nuen, eta Jose Mariti baite nahian eta gehiago mezuzela nik uste. Ordu asko behakin frontoitik kanpo? Bai, zugarri. Astero, urte batzuta behintzat astero, eta frontoitik kanpo hori, bai, eta laguntarteko giro hori, eta oso giro gozoa eta erra. Eta gaurko ekitaldia, zer ditu zaizu? Niretzako personalki oso politia, oso kutxurna, familitartekoa, baina bertako jendeekin, gehiena, behar inguruko jendeekin, eta horrek esan nahi handi dula, eta asko estimatzen dutela Jose Mari behar esan nahi du, eta batez ere, behak inibitek inena begaraian pelotan eta barbo, hindik gehiago. Gola pixkate izkusitano defendituko altzen nuke, Jose Mari, bai pelotari bezala eta bai lagun bezala. Bueno, pelotari bezala nik uste, behak bere definizioa mantzula begaraian ez, aldeintzunean hemen goetartetik juntzanean, igual oaindik emateko utzi zuen puska bat, baina behar definizioa mantzun pelotari oso indartsua, teknikoki ona, eta oso energia handitako pelotari bat. Eta persona bezala, zesanik ez, laguna, naiz etzan oso irten horitakoa, baina oso bere inguruko lagunen bertakoa eta laguna. Eskerrik asko, hasei gozatzen. Zuen guztiagatik.